Abenduaren 9, 10 eta 11 Euskal Herriko Gazte Mugimenduen topaketak egingo dira Barainainen, geure gainetik izarra bakarrik lelopean. Egun horietan 100 gazte elkartu eta euren bizitzaren arlo bakoitzan bizi duten sistema zapaltzaileari alternatibak eskaineko dizkiote. Gazteok gazteontzako eraikitako proiektuak, autogestioan eta auzolanean oinarrituak. Elikadura burujabetzatik komunikaziora eta aisialditik etxe bizitzara. Sorkuntza, euskara, feminismoa edota hezkuntza. Euren bizitzen eta etorkizunaren jabe izateko. Arloka banatutako 18 proiektu dira amets horien isla zuzena. Batzuk aipatzearren, euskararen aldeko borroka indartzeko euskalduntza gida, gazteon lan baldintzak salatzeko bulego prekarioak edota komunikabide nagusiei aurre egiteko gazte telebista saioak. Proiektu horietako asko topaketetan bertan aurkeztu eta martxan jarriko dira. Beste batzuei forma emango diete topaketetan. Eta seguru beste hainbat Barainaingo kaleetan bertan marraztu eta euren bide propioa egingo dutela topaketetatik aurrera. Abenduaren 9-tik 11-rakoa ez baita prozesu baten bukaera izango, bide luze baten bihurgune baizik. Arabatik ere, deia luzatu diote gazte orori topaketetan parte hartu eta auzolanean Euskal Herrian gazte boterea eraikitzeko. Duela urte bat inguru gazteok Aiaraldean lan bizita ikasi dinamika sortu genuen eskualdean eta bertatik proiektu desberdinak atera ziren lan eta etxe bizitzaren inguruan eta orain topaketetara goaz sortu ziren proiektu desberdin horiei jarraipen bat emateko. Los jóvenes cada vez hablamos menos en euskera. Apartamos el euskera de nuestro entorno personal y de nuestro entorno militante. Horregatik ikusten dugu beharrezko hausnarketa bat burutzea gazte mugimenduan, euskararekiko erabilera sustatu eta euskara gure bizitzaren erdigunean kokatzeko. Euskara bai da askatuko gaituen tresna importanteena. Horretarako oso baliagarriak ikusten ditugu bai Barainaineko topaketak, bai honen inguruan sortu daitezken beste eztabaida guztiak be bai. Euskararen erabilera autopolitikoa bai da. Aiaraldeko gazteok azkenengo urteetan, inau edo Ziripot bezalako proiektu komunikatibo ezberdinak sortu izan ditugu. Azkenean gure jarduna gazte mugimendura zabaltzeko asmotan, uste dugu Barainaingo topaketek komunikatiboki eraberrituko gaituela, orduan ikusten dugu aukera paregabe bat, benetan gazte mugimendura iritsiko den molde komunikatibo hori gure egin eta proiektu edo jardun komunikatibo ezberdin bat martxan jartzeko. Horregatik Aiaraldeko gazteok Barainainen topatuko gara, benetan gure jarduna komunikatuko duen bestelako hausnarketa eta eztabaida ezberdinak emateko. Aiaraldeko emakumeak prestatzen ari gara gazteraiki topaketetara joateko. Bertan landuko diren proiektu ez aprobetxatu eta emakumeen saretzeaz gozatuko dugu. Batez ere Arabako ingurura ekarriz, lautadako gazte gehienek ikus dezakegu euskaraz, badakigula txikitatik ikasten dugula euskaraz, baina gero eguneroko bizitzan ez dugu erabiltzen eta erderaz egiten dugu. Hori ikusitan ikusi du gazteok proiektuak egin baritugula euskaraz egiteko eta horren arira joagoren ni topaketa hauetara. Nik parte hartuko dut abenduan burutuko diren gazteraiki topaketetan, oso aberasgarria ikusten dudalako gazte mugimenduaren txat, proiektu alternatibo desberdinen lanketa, hausnarketa eta batez ere bertatik atera daitezkeen proiektu desberdinean. Parte hartuko dut pertsonalki autodefentsaren hildoan, oso garrantzitsua ikusten dudalako gure proiektuen autodefentsan lanketa eta hausnarketa egoki bat. Ni Zuiakoa naiz eta gazteraiki topaketetan autodefentsako hildoan parte hartuko dut. Oso bai interesgarria iruditzen zaidalako eta jakin-mina sortzen didalako. Abenduko topaketetan elikadura burujabetzako taldera batuko naiz. Oso aukera ona delako herrian proiektuak eta aukerak sortzeko. Gazteraiki topaketetan euskararen hildoan parte hartuko dut, Arabako euskara politena delako. Gazteraiki topaketetan feminismoko arloa jorratuko dut. Etorkizuneko gizartean landu eta txertatu beharreko gai garrantzitsuenetariko bat dela iruditzen zaidalako. Gazteraikiko topaketetan feminismoko taldean egongo naiz beharrezko ikusten dudalako Euskal Herriko neska taldeen saretze bat. Iraultza feminista izango da! Edo ez da izango! Gonbidatzen zaituztet gazteraiki topaketetara, denon artean jai ereduaren inguruan eztabaidatzera eta beharrezkoak diren tresnak martxan jartzera. Gazte topaketetara jungo naiz, nire burua gazte moduan prekariotzat hartzen dudalako eta horrekin bukatu nahi dudalako.
topaketetara joango naiz, sorkuntzaren hildoan interesgarria iruditzen zaidalako gaur egungo kulturaren buruzko hausnartze bat ematea, eta bestalde batetik gazteon arteko ekarpen berriak harremantzea edo horretarako espazio bat izatea. Topaketetara hurbiltzeko sarrera eskuratu eta webgunean izena ematea beharrezkoa izango da. Azaroaren 30 izango da sarrera erosi eta izena emateko azken eguna. Euskal Herriko hainbat tabernetan daude sarrerak.